Olentzerorekin izandako topaketa sinestezinaren ostean, Patxik eta Amaiak misio berri bat zuten. Basa jaun, basoetako zaindaia aurkitu behar zuten. Abentura bat zentzain. Herriska lasai zegoen, beti bezala. Baina gure heroien bihotzak oso gogor taupaka ari ziren. Bat, txikia, euren lagun robotikoa, bidaia egiteko prest, baino prestago zegoen. Agur, hirukaino! Laster itzuliko gara kontatzeko istorio askorekin, agintzen dugu. Olentzerok adierazitako bidea hartu zuten, mendirako bidea. Patxik, anai nagusiak, basoko soinu guztiei adi joan zen. Amaia Mari jainkozarenean eta Mariarekin izandako bere ametsarengan pentsatzen zijoan. Eta batek, aurkitzen zuen lore berri bakoitza, usaintzen zuen bidean. Amaren talo gozoz betetako motxila bat zeramaten, energia asko izateko. Patxik bere txapelaren antena egokitu zuen. Ura zen bere GPS futurista. Amaiak zeru urdinari begiratu zion, abenturaren haizea sentituz. Ibiliz eta ibiliz, ibai kristalinoak zituen ibai batera eraman zituen bideak. Oh, begira Patxi, ze islada ederra uretan, esan zuen Amaiak. Urertzean, emakume oso eder batek bere ilea horraztan zuen. Lamia bat zen. Lamiak, euskal mitologiako pertsonaiak dira, ibaiak eta zubiak zaintzen dituztenak. Ibai kristalinoaren ulen gainean, arrainak ur gainetik salto egiten zuten, eta igelak pozik zeuden, ertzera posatu eginda. Lekua, bake oasi bat da. Libelula bihurri bat txakurraren muturrean pausatu zen. Txakur bitxiak harriduraz behatzen du. Lamiak, asmakizun oso divertigarri bat proposatu zien. 5 arrain baditut, eta bik ihes egiten badute, zenbat geratzen dira? Patxik, bere buru robotikoarekin, kalkulatzen hasi zen abiadura bizian. Batek buruan mugitzen zuen. Jark erantzun zuzena nahi zuen. Amaiak barre egin zuen eta oihu egin zuen. 5 geratzen dira, arrainak ez dute uretatik kanpo egan egiten. Lamiak asko egin zuen barre, eta une divertigarriagatik eskerrak eman zizkien. Sari gisa, lasterbide bat irakasi zien, beste aldera igarotzeko modu azkarra bat. Zorte on, gazteak, esan zien ertzetik. Lamiak, zorte ona opatu zien euren bidaian, agur gozo batekin. Patxik eta Amaiak agurra itzuli zioten euren bidaia zirraragarriarekin jarraitzeko prest. Lasterbideak baso oso berde batera eraman zituen. Baso zorgindua zen. Zuhaitzak haien bidea zaintzen zuten erraldoiak zirudi zen. Haien adar kementzuak eta ostoz beteak haizeak mugitzen zituen. Patxik eta Amaiak maite dute natura eta haien lurraldeko paisaiak. Pozik sentitzen zeren. Bat batean gelditu eta zaunka egiten hasi zen. Baina zaunka robotiko batekin. Zer ikusi duzu bat? Konpondu beharreko misterio bat? Galdatu zion Patxik. Zuhaiskaren atzean ardi talde bat zegoen. Eguzkitako betaurrekoak zituzten ardiak. Ardiak, haiek ikustean, lasterka hasi ziren, baina oso azkar. Bat-batean, eroto egin zirela zirudien. Gure heroiek asko egin zuten barre ardi divertigarriekin. Batzutan, bidea apur bat zaila bihurtzen zen. Adar eta osto lehor askolekin, bidea ia estaltzera iristen zirenak. Patxik eta Amaiak euren indar robotikoa erabili behar izan zuten bidea blokeatzen zien arkaitz oso handi bat mugitzeko. Batzutan, humanoidea izatea oso baliagarria da. Naiz eta askotan guztiz gizaki izateko beharra sentitu. Eta eguzkiaren argia ostoen artean jolastean zegoela, oenez jarraitu zuten. Bat-batean, basoa amaitu zen eta haien aurrean soigune bat agertu zen, non kaleko merkatu txiki bat zegoen. Merkatariak
kapela handi bat, eta bizar oso luze bat zituen. Fruto distiratzuak saltzen zituen. Merkatariak, olentzeroen lagun sarbatzenak, irribarre egin zien bihurrikeriaz. Badirudi, basaiaun handia bilatzen dozuela. Loreen kobazuloan zain zaituzte. Amaiak merkatariari galdetu zion. Eta non dago kobazulo hori? Merkatariak fruto distiratsu bat eman zien, iluntasunean ikusteko balio zuena. Erortzen diren izarren arrastoari jarraitu, eta ark gidatuko zaituzte. Esan zuen merkatariak ahots misteriotsu batez. Aurrek eskerrak eman zizkioten, eta fruto magikoa motxilan gorde zuten. Bat, unkituta, pista berrerako bideari jarraitu nahi zuen jada. Merkatariak txistu magiko bat ere eskain zizkien txoriei deitzeko. Amaiak berezko aur jakin minarekin ezin izan zion eutsi eta txistua jo zuen. Orduen, koloretako txori bat etorri zen egan. Patxik mapa holografikoa kontsultatu zuen Loreen kobazuloa kokatzeko. Uste dut badaukat. Esan zuen mapa seinalatuz. Berriro bidean, merkatariak aipatutako izar eroriak bilatu behar zituzten. Amaia lehen ibaian lagundu zien Lamiaz gogoratu zen. Bat batean, erreka baten aurrean gelditu zen. Zubi bat zegoen. Ez zen zubi arrunta. Izar txikiak ziruditen argiez estalita zegoen. Izar itxurako argiek bidea erakusten zieten, puntu joko baten moduan. Patxik, bere adimen artifizialarekin, argiak kantatzen hasi zen, eredu bat zuten ikusteko. 5 argi hemen, 3 argi han. Eredua zen hurrengo urratserako gakoa. Amaiak Patxik esan zion, ereduari jarraitu zuen, eta zubia indar gehiagorekin argitu zen. Jada beste aldean zeuden, izar erorien pistak ondo gidatu zituen. Errekak oso gogor egiten zuen hotza, eta batek beldur pixka bat zion bere hankak bustitzeari. Patxik eskua eman zion Amaiari. Elkarrekin beti dira ausartagoak. Izar argitsuak itzali egin ziren haiek igaro eta berehala. Bidea oso estu eta zaila bihurtu zen. Sasi erraldoien horma batek blokeatzen zien igarotzea. Labirinto erraldoi bat zirudien. Benetako erronka gure eroi txikientzat. Bat, oso txakur robot askarra eta ausarta zena, bazekien zer egin. Bere burutik, guraize futurista batzuk atera zituen. Eta kontu handiz, sasiak mozten hasi zen. Kontuz bat, arantza horiak oso handiak dira! Amaiak fruitu magikoa erabili zuen, labirintoan zehar bide seguruena argitzeko. Azkenean, batek labirintoaren erdigunea aurkitu zuen. Zulo txiki bat, jarraitzeko. Aurrak azkar sartu ziren, eta labirintoa berriro itzil zen haien bizkarretara. Eskerrik asko bat, munduko txakur robot onena zara! Sasiak hain ziren altuak, ezen etxe horratz berdeak ziruditen. Amaiak eta Patxik labirintoa gainditu zutela ospatu zuten. Batek bere gorputza astindu zuen labirintoko osto hondar txikiak garbituz. Arratsaldeko eguzkia eskutatzen hasi zen, baina gure heroiak ez ziren amore ematen. Oso misio garrantzitua zuten betetzeko. Orduan, urrunean kobazulo bat ikusi zuten. Ez kobazulo ilun bat, baizik eta argiz betetako bat. Loreen kobazuloa. Basa jaun, han egon behar du zain. Loreek, kolore askotakoek, kobazuloa leku magiko eta oso seguru bihurtzen zuten. Saguzar jatorren bat ere zebilen ara eta ona egan. Patxi eta Amaia lasai sartu ziren. Eta bat oso haien oinetara itxastita ibili zen.
Ez zuten ideiarik ere zer aurki zezaketen kobazuloaren barruan. Erdian, argi iturri handi baten azpian, Basajaun zegoen, inondik inora oharkabean pasatzen etzen izaki itxura handina. Basajaun euskal mitologiako izaki bat da, basoen zaintzailea eta ardinen babeslea. Saskia adar eta ostuekin egiten ari zen, lasai, patxadaz, lanean kontzentratuta. Hainbeste, ezen etzen ohartu aurren eta haien txakurraren presentziaz. Azkenean, han zeudela konturatu zenean, aurrak ikustean, Basajaunek burua altzatu eta irribarre egin zuen bere begi handiekin. Baten begiak argitu egin ziren, hainbeste argi eta kolore eder ikustean. Basajaunek bere ondoan zeuren enborleun batzuetan esertzera gonbidatu zituen. Aurrek ez zuten zalantzarik izan. Lekua eta pertsonaia ezezaguna izan arren, ez zuten inuelako beldurrik sentitzen. Kobazuloko aireak lurrezea eta lore freskoak ziztrinatzen zituen. Usain magikoa. Ongi etorri Patxi eta Maia, banekin nirekin topo egitera etorriko zinetela, esan zuen Basajaunek. Basajaunek Maria jaiontzari buruz eta Marik agindutako misioari buruz galdetu zien. Gure heroiek istorio osoa kontatu zioten. Amaiaren ametzetik hasi eta Lamiaren laguntzaraino. Basajaunek laguntzen jarraitzeko asmakizun bat berezia proposatu zien. Argi zegoen abentura honetan ez zutela pistarik lortuko aurretik proba bat gainditu gabe. Zuaitzik gabeko basoak ditut, etxerik gabeko hiriak eta arrainik gabeko ura. Zer naiz? Galdetu zuen Basajaunek. Esaldia airean zintzilik geratu zen. Kobazulo fantastiko hartako oihartzunean rebotatuz. Patxik bere adimen artifiziala aktibatu zuen milaka erantzun bilatzeko. Amaiak, begiak itxita, aitite eta amamagandik mitologiari buruz ikastetako gauza guztietan pentsatu zuen. Batek, buztaina mugitu zuen, hark ere asmakizunarekin lagundu nahi zuen. Patxik, bere buru futuristarekin mapa holografikoari begiratu eta oihua egin zuen. Mapa bat! Basajaunek barre handi batekin egin zuen eta horrek oihartzuna eragin zuen kobazuloan. Zuzena! Oso azkarrak zarete! Basajaunek irribarre egin zuen aurren misterioa ebasteko adimena ikustean. Batek zaunka bat egin zuen. Garaipen robotikoaren zaunka. Azkarrak eta ausartak zaretela frogatu duzue, esan zuen Basajaunek. Hemen duzue zuen urrengo pista. Basajaunek kobazuloko lore distiratzuen gainean putz egin zuen. Loreak argi zurrunbilo baten moduan egan egin zuten. Lore zurrunbiloak figura bat osatu zuen astiro kobazulo hartako airean dantzan bezala. Egan altuan egiten duena, forma ez duena, baina non nahi dagoena bilatu behar duzue, esan zuen Basajaunek. Formarik ez duena? Haizea? Galdetu zuen Amaiak. Basajaunek burularekin baiezkoa egin zuen. Orain, akerbeltz bilatu behar duzue, gailurretako haizearen espiritua. Ark bakarrik eraman ahal izango zaituzte Maria, mendiko jainkozarengana. Patxi, Amaia eta Bat, energiaz beteta Basajaun handiari agur esan zioten. Abenturak aurrera jarraitzen zuen. Orain, haizearen espiritua bilatzera. Batek sudurrotxa atera zuen. Istorioak gogotzu zeukan. Gaua jada Patxi eta Baten gainean zegoen, baina ilargiak bidea argitzen zien. Orain, Patxi eta Amaiak helmuga berri bat zuten. Akerbeltz, haizearen jauna bilatzea.
zein zirrara barria zen abentura hau izaten hasia.